Euskaraz ikusi behar dugula, euskaraz entzun, euskaraz konsumitu, pantalla handiak, txikiak, dispositiboak, Hamaika telebistaren aplikazioa. Aizue, baina zalgara zorrotzegiak euskaldunak, elikadura burutik gabetzaren irizpideak errespetatzen dituen ekoizpenak izan behar dute feministak, balio horrerakoiak dituztenak, pedagogikoak, eta klima aldaketari aurre egingo diotenak. Akaso gehi murrizten ez ote gabiltzan geure eskaintza? Pentsa, beragoiola bikoiztan hasi ziren garaiak gaur egun, pasako alluke filtroa, nordaki. Tira, pantailak euskaraz, pantailaldian, bat egin dugu, Hamaika telebista buru belarri sartu da horretan, eta aizue, animatu zaitezte zeuek ere, badakizue sare sozialetan aipatu, zer da eskaintza honetan interesgarria, beste askoren artean, kolpez kolpe. Gizonikan eskazena, dena egiten postua, mundu erdian gozea, eta arnaz estua. Gaur kantatutzera goaz, gure munduaren berri. Ez da guk egindako ikusentzunezkoa, aizue, baina ez alda gehizkoa talde, garaibateko talden, talde zaharren esan nahi, baina ez garaibateko talden itzulera hori, gogoan duzue zinta kasete hartan entzuten zenuten kasete gorri hori, Linton Town, zestoatik, arrobirik ez, baina eolikoekin azenolako buruausteak dauzkaten. Aizue, edonola ere buruauste galanta, egin batean bintzat gainetik kendu dutena Ameriketako estatu batuetan, eskuin mutura zatituta ere heldu da, azken txampa honetan eta Trump, badirudi haserre xamar, omen da, zai gotortuta, zer egingo ote duen argiz, estatu kolpe baterako gaitasuna erakutsi du, eta Twitterrean buru belarri dabiltzan eskuin muturreko ero kuadrilla horrek hor segitzen du. Beraz, momentuz, Defcon 2 esango dugu. It was a good day, I think, for democracy. And I think it was a good day for America. Excuse me, I'm a little hoarse. But we've got so much more to do, and I have only begun to fight. Inguruan bai ditugu, hainbat eta hainbat zerre. Hene bada, hori Gabi de la Mazaren euskara okearen lagin bat besterik ez duzu, ez pentsa. Aizue, bide honetan, distopikoak ote dira garai hauek ez dakigu, baina aizue, garai bateko rockeroak zarkituta ez daudela frogatu nahian dabiltza. Gatibu, EH distopikoa. Izotzak ez dugu zurrik ezaten, inoiz, enda berrogeire jartzen da nien, da ezin disimulatu, errege egiten gaitu, da ezin disimulatu, zeo zerboteko guleko, da badakiguleko. Oazen gora! Ezin disimulatu, da badakiguleko. Distopiko ala ez, ezin eskutatu egunotan,
oroimen historikoa, memoria demokratikoaren legea, entzun duzu zerbait ezta, albistegietan, edabideen edizio digitaletan, baina nola ulertu memoria demokratiko hau akaso zertxo baita atzera egin gabe? Badakigu sare sozialak gogoko dituzuela eta gogoko dituzunok akaso ez duzuela tarterik edota ezagutzarik ikusteko zenolako harribitxiak aurki ditzakegun. Gaia honi bueltan, TikToka, Instagrama, ez dugu definizio zehatzik, segidan ikusiko dugun honetarako. Rojos o azules, todos sos hermanos, no hay que pelear. Egiten entzun duzuen Alderdi Popularraren diskursoa dela gure aiton amonak, batez ere gure aitonak, birraitonak elkarrekin haserre bizian izan ziren eta borrokan aritu ziren. Ez zen izan ez genozidio bat. El baile de los caídos. ¿Dónde está? En España hace mucha calor. Hacen falta un Franco que haga pantanos. Bueno, tira, oroimen demokratiko ni buruz, esango dugu euskarara ekarrita kakaztutako gerra dela ikusentzunezko honetan jorratzen duten gaia. Franco, España está muy loca. ¿Dónde está? Parchís. Rojos contra azules. Guerra civil, parchís. Eta nolabait argi uztearen ez dela izan ez bi aurkarien arteko joko maila, baizik eta genozida edota erregimen totalitario eta hiltzaile baten, zapaltzaile baten ondoren esate baterako. Rojos contra azules, guerra civil. ¿Por qué hacemos la guerra? ¿Por qué hacemos la guerra? Si puedes hacer la perra, la perra. Aizue, translaneari buruzko eztabaida egunotan izpide dugu eta segidan ikusiko duzue, besteak beste Iruñatik ere badugula albisterik, baina ez dugu aurrera segin nahi, esan dizugu, sare sozialetan ze gauzak aurkitzeko ez dakit, eta arte hartu dugun egunotan, eta ondorio garrantzitsu bat, euskaraz nola ez dugu olakorik ekoizten. Eta gero gaztek ez dutela euskaraz konsumitzen, ez gara jabetuko behingoz amuan dagoela askotan gakoa. Si quiero perrear, perreo un buen reggaetón, pero me niego a cantar como si me hubiera salido un flemón. Da igual si eres de Europa, América o Marte, que se entienda lo que dices y respetas este arte. Cuidado con el legado que dejamos, que cuando en 100 años seamos historia. Van a creer que cantábamos así, porque el virus nos dejó gilipollas, así que vocaliza, coño, vocaliza. Que cuando canta parece estás comiendo una pizza, es que hoy va a sonar en las pistas. Tienes que cantar como recién salido del dentista. Vocaliza, coño, vocaliza. Arbatu duzue, ahozkatu ezak, ahozkatu ezan, zerri buruz ariote dira, ikusi duzue, halako dantza, gertuko dantza, ipurdi dantza horiek oso modan daudela, baina bereziki ahozkatu gabeko musika estiloak. Eta, besteak beste, aldarrikapena. Gauza bat ala beste izan ahozkatzaren garrantzia eta musikaren galbidearekin kezka. Aizue, Nafarroatik azken garaioetan izan ditugu hainbateko izpen, Napar drill izan zen larrienetarikoa, baina gaur pataterak ere badira neska hauek. Vocaliza, coño, vocaliza. Veo que pata en el flow, porfa dime que estoy loca. Hay que cantar como si tuvieras una patata metida en la boca. Patata, patata, patata en la boca, patata en la boca. Ez gara, ez zur eta lur geratuko, ez da gutxiagorako, baina tira. Aipatu dizugu pantailaldian bete-betean buru belarri sartzeko gabiltzala, eta hala, hasi gara harakatzen eta euskarazko ekoizpen horien bila ere hasi gara, beraz, egunotan utziko dizkizuegu eskuragarri gainera, jakiteko gaur egun, sare sozialetan, pantaila txikietan handietan, zer ari garen ekoizten, eta horren ondorioz zer ari garen konsumitzen besteak beste. Baina konsumo politikoari dagokionean, gaur albiste gogoan duzu Denis Itxasok Biba Guardia Zibila esan zuenekoa, ba orain, akaso Intxarrondoko kuartelan esango lituzke esan dituen hauek? El GAL nunca debió suceder y solo contribuyó a causar dolor y a alimentar la ley del cambio.
Ez litzateke ariketa erraza, hain zuzen ere Intxaurrondoko superkuartel torturaren katedral gerrazikinaren kokapen nagusi edota akuartelamendu izan den horretan horri buruz aritzea. Gerrazikina lehengoa eta oraingo bestelako kontuak ari beretik tiraka. Izan ere, eraso faxista larria izan da, azken egunotan, Iruñerrian. Ezpala taberna duela hamarkada batzuk 2006an zabaldu zuten Iturrama auzoko bizilagunek, eta bai, taberna euskalduna eta ezkertiarra ere bada. Egunotan jasandako erasoa, orain arte pairatutako beste hainbaten ondotik etorri dena da, baina bereziki larria. Ez dugu ahaztuko, baina egindako hainbat salaketa guztionen atarian, poliziaren presentzia itogarria, ezoiko miaketak eta baita isunak ere. Orain berriz, 30 lagunen erasoa eta irudiak ikusi besterik ez. Ezpala tabernak jasandako eraso fasista salatzeko manifestazio deialdia luzatu dute ostiral honetan Iturramako auzokideek. Batean hori ikusi genuen barruan zuden bezeroak korrika atzeko partetik eskapatzen. Nik babestu nintzen bonbona butano batekin. Batek klabikula apurtuta eta besteak kolpeekin eta horrela, baina ongi. Atzo arratsaldean jendetza batu zen Iturramako auzo batzarrean gertatukoari irakurketa eta erantzun kolektibo bat emateko. Argitu zutenez, eraso hau ez da kasu isolatu bat, izan ere azken urteetan Ezpala taberna jazarpen fasisten jo puntua izan da behin baino gehiagotan. Eskuinanen jo puntuan, espainolisten jo puntuan, taberna hau, eta eraso fasista bat izan zen azkenean, antza denez, naiz eta futbol parte baten kontestuan gertatu izan den, guk beste zabaltasun batetan ere kokatzen dugu eraso hau. Azken gertakizuna instituzioetatik ez datorren erasorik handiena izan dela aipatu dute, baina ez bakarra. Izan ere, polizia espainiarrak Iruñean duen ordezkaritzaren brigaden zein Iruñeko udaltzaingoaren sarekadak eta tabernaren kontrako jardun itogarria salatu dute. Kezka ere nagusi da egun argi 30 lagunez osatutako talde batek taberna erasotzea eta ezerrez gertatzea posible ikusten dutelako. Atzo egin genuen bilkura txikitxo bat eta ikusi genuen nola zegoen beharra auzo moduan gertatutako guztiari erantzun bat emateko. Eta orokorrean Ezpalak pairatzen ari duen fasismo kontinuari, erantzun bat emateko orduan egin genuen auzo deialdia. Ostiralean beraz, arratsaldeko 6:30 erasoa salatzeko manifestazioa eginen dute, Iturrama fasismoaren aurka lelopean bulebarretik abiatuta. Horixe beraz, auzo batzarraren irudiak ikusi ditugu eta badirudi manifestaziorako deiare luzatzeko gogoa bazutela auzotarrek. Ez da gutxagorako eta ikusita erasoaren tamaina, kezka puntuarera egiten du ezta? Badakizue non zabaldu dituzten irudi hauek erasotzaileek? Twitterren argi beraz, zer datorkigun. Ez gara hainbeste tristutuko, baina hasteko Iruñean baginen bukatuko dugu. Ez dugu albiste bereziki honik, baina translegea deituriko hori integralki LGTBI kolektiboari duintasuna eta oinarrizko eskubiak ziurtatuko dizkion lege hori badatorrela eta horrekin ere deseroso batzuk, kasualitatez eskuin muturretik baita kasu honetan ere. Laxe kontuak eta komeriak, bertsolari txapelketa nagusia. 22. urte honetan, bere amaierara heltzeko oraindik ere bere bidea egiten ari da. Irunen izan zen saioa, astegur honetan berriz Durangoren txanda da. Aizue, Irungo analisiak zer esan eman du.
Maider Galardi, kazetaritza saria jaso berri du gainera, podcast feministagatik berriaren edizio digitalean, aizue, hemendik zorionak noski baietz, baina guazen, Maider F. Galardik Irungo saioari buruz egindako analisiari erreparatzera egunotan, aipatu dizuegu, baina astaren bukera honetan laburbilduta dakarkizuegu izan ere, aizue, genero parte hartze kualitatiboa, kuantitatiboa, oraindik ere, oinarrian baute diren, garaibateko tradizioak, ez dakigu. Segidan, Maider Galardi. Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Kontrako eztarritik joan zaigu. Eta azpititulua? Oraindik garaiz da esateko ea bakarrik Irungo final aurrekoa ala orokorrean txapelketarako aldaketaren grin hori kontrako eztarritik trabatu ote zaigun. Sensazio horrekin atera nintzen joan den larunbatean Irunen izandako saioaren osteko puntuak eta gatik. Segi, Maider. Bazuen dena saioak alde izateko. Titularra argia zen, 6tik 5 emakume bertsolari. Giroan ere nabari zen berotasun bat. Eta pankartak ere bazeuden han hemen tartean bat. Azkenean plaza ederra geratu zaiguna izan. Bueno, oinarria jarrita, plaza ederra, giroa, parte hartzea, kuantitatibo behintzat bai. Hanek agurrean egin zion keinu berezitasun horri. Netzela inor izango saioko neska. Eta hortik abiatuta, 8ko handian, Ane eta Jone aritu ziren kale garbitzaileen ahotsetik kantuan prekarietatea dela, etxeko garbiketak direla. 6ko motzean ere Jone eta Miren jardun ziren bularreko minbizia eduki eta orain protesia jarri ala ez erabakitzen. Eta ganbarakoan, Ane Labakak maitasun erromantikoari egin zion keinu, baina laguntasunaren begiradatik. Hau badakizue, bertsolari txapelketa nagusiari buruzko laburpen azkar bat izaten dela baita ere, bakarrik analisia, zer gehiago gertatu zen, Maider? 8ko txikiak akaso umoretik helduta ere adierazi dezake zer gertatu zen gero saioaren osteko puntuaketan. Izan ere Nerearan aritu ziren kultura erakunde bateko kide zirela eta kasu honetan bertsozale elkartekoak Nerea tabernan geratu zen zirtoa gora eta zirtoa bera habitat naturala hori balitz zela bertsolari batentzako. Eta bagoaz alako desendaze horretara? Badirudi, aukeratu egin behar dugula, bertsolari ona ala bertsolari feminista izan. Kontua da egiari zor maila altuko saioa eskaini zutela eta finaleko kristalezko sabai hori gainditzeko oldean joateko hainbat bertsolari hautagai bat zeudela. Eta hori nolabait eten egin dela puntuaketak ikusita, naiz eta garaiz den oraindik. Gauza bat baita itxura eta bestea zer den beti saritzen dena eta zer beti zigortzen dena. Edonolare, epaimaia epaitzeko ordua heldu da, Maider F. Galardi, zein da Irungo ondorioa analisia edota epaia? Badirudi halako zerbait izan dela, ez da, Tori zuen ametxetako finalerdia, baina gauzek bere horretan segituko dute. Izan ere, Uxue Alberdik liburuan zioen bezala, sistema eta engranaia hori patriarkalak izaten jarraitzen dute. Hori ulertuta, ikusi dezakegu gauzak ez direla batzuk espero dugun bezain azkar aldatuko. Espektatibak akaso altu egi dauzkagulako, baina Jone Uriak agurrean aipatu zuen bezala. Txapelketan dena ere ez aldatuko aurten, naiz maiz gauza gehienak bere horretan dirauten guk segituko dugu iruten eta ira. Gaur badakit dena dela, niere izan nintekela. Nola ere, iritzi bat eta beste sare sozialetan, kasu honetan Twitter sare sozialean eztabaidarik ez da falta izan, epaimaia orekatua bazela, eta akaso baten batek zioen zorrotzegia ez ote zen izan, baina generoaren gainetik ez dakigu. Baina zer esanik emango duela, ez dakau zalantzarik, asteburuan Durangon du hurrengo geldialdia, badakizue baina abenduaren 18an Iruñean izango duela, bertsolari txapelketa nagusiak finalaren hitzordu toki nagusia, eta Amaika telebistaren bertan izango da. Aizue,
badakigu, baten batzuk, bereziki toki zehatz batzuetan zaudetenok 11 leiho oso gogoko duzuela. Guk ere bai, eta ez ahaztu Euskal Herriko geografia bigarren mailako errepidetan, ez da futbola bezala, bigarren maila eta lehenengo maila, bigarren mailako errepidetan Euskal Herria askoz ere hobe ezagutzeko aukera izaten da, besteak beste, bailarak modu natural baten ezagutzen ditugulako, ibaien ertzetatik eta mendialdetatik bagoazelako Euskal Herria ulertzeko era, praktikoa eta atsegina noski baietz. Oraingo honetan, Nafarro aldera goaz. Lizarragako errepide hori askok ezagutuko zenuten, beste garai batzuetako iturak ekarreta, baina badakizue, Urbasa alde horretatik eta batez ere sakanatik Lizarra aldera dijoan bide eder horretan Allotzeko gain horretaraino helduko garela. Beraz, badakizue, 11 leihoren ibilbideari ez pista galdu. Pista ez diogu galduko, baina igande honetan aizue. Kilometro ugari izaten dira, askok ziurrenik ez duzu, aukerarik izango, horik edota, bakoitzak izango du, bere planik, baina Behobia Donostia, zalantzari gabe, hitzordu garrantzitsua da. Badakizue mundu osotik etortzen dela, Gipuzkoako oraindik ere hiriburu denera, Donostia aldera, besteak beste Behobiatik abiatzen den lasterketa ezagun horri erreparatzera. Izan ere, Behobia alde hori, gure estretxoaren eta mugalde alde hori, denerako ez da txarra izango, eta kasu honetan lasterkari ugari elkartzeko toki izango da. Eta izue, begira, zen olako irudi ederrak, ikurriña askore ikusi ditugu, baita bandera piratak ere horregatik ikerrizu. Hori beraz igandean izango da, baina asteburu osoz berriz, Ipar Euskal Herriko garapen jasangarriaren ikur nagusi. Topalekua komunitate egiteko zenolako garrantzia duten lurrama bezalako azokek. 11 telebista bertan izango da, Kanal Duderekin batera. Hori beraz Lapurdi aldean eta Bizkaiko kostaldean bilera garrantzitsu bat Zinebi Euskal Zinemaren bilkura.
I would have come also without this award. We are looking for cinema, so we want to see. Zinema, laburmetraiak, ikusten duzu euskal kultur sorkuntzarik ez dela falta, naiz eta atarikoan aipatu dizugu. Plataforma sozialetan akaso amu gehiago jaurti beharko genituzkela, batzuk ez dira izango akaso kalitate onenekoak, baina izue nonbaitetik heldu behar zaiola arrantzatoki ezberdinetan dagoen arrain pila guzti horri. Bukatzaldera goaz, musika zuzenean, badakizue, Hamaika telebistako ia saio ikusiena dela, kolpez kolperen atzetik, baina gudadantza azkena ez, baina musika zuzenanek aste honetan dakarrena bai, beraz, horrekin utziko zaituztegu. Asteburuan ikusgai izango duzu baitaren nahieran baita geure, badakizue kolpez kolpe asteburuan ere izango duzuela, geure ekipo osoarekin gainera, eta gu, datorren astean berriz ere bueltan izango gara hemen kolpez kolpen, albistegi azido honetan Antenatikat. Aio, aio.